Egunon guztioi, eta ongi etorriak izan zaitezte ezoiko udalbatzar ontara, apirilak 29koa, hain zuzen ere, eta guretzako oso berezia den udalbatzarra. Azkenian gaur aurkeztuko deguna publikoki izango da haurrentzako tratu onaren aldeko tokiko plana, haurren eskubideen ikuspegiaren kultura tokiko politiketan integratzeko modu komunikatarioan lan egin deguna azken urteotan, eta batez ere, ikus dezakezuenez, gurekin haurrak ditugu, azken finean haiek direlako justu plan hauenen protagonistak. Haiek landutako plana da, baita ere noski SISERB eta Eduko laguntzarekin, aita gurasoekin, baita ere agente sozialekin, ikastetxekin, ikastolekin, baina zuek zarete noski benetazko protagonistak eta izugarrizko ohorea da guretzat, gure artean zuekik kontatzea. Hortarako baita ere nire ondoan Ibai Narbarte dakat, eta beak esplikatuko ditu baita ere gaur zenbait gauza. Bueno, Andoain haurtzarari tratu ona emataren aldeko plan hau, azkenean da, herriko plan bat, eta zeharkako modu batean gauzatuko dena. Ez bakarrik udalean, udal saiekin, baizik baita ere, bertan dauden ikastetxeko ikasle eta irakaslegoarekin, haurretan erabili zuzendutako programa ezberdinekin, baina batez ere da herriak konpromiso hartuko duen zerbait. Hau da, herritar guztiek parte hartu dezakete Andoain tratu onaren konpromisoa izan dadin. Eta esan bezala, plan honekin aurrera egiten jarraituko dugu, modu batera eta komunitarioan, orain arte egin den bezala, eta guretzako garrantzitsua dena, haurretan eraben eskubideak gure tokiko politiken erdigunean jarriz. Eta esan digun bezala, zuek aurrak zarete protagonistak, eta zuei pasako diegu hitza, zuek aurkezteko gaurko plana. Mila esker. Guri ustea, parte hartzen eta laguntzen. Adibidez, udaletxean, festetan, eskoletan eta bar. Testuinguruan babestuak sentitzea. Adibidez, kalean, etxean, eskolan, emergentziko aplikazio bat. Jendeari partekatzea plan hau, zer den eta animatu parte hartzen. Adibidez, hiruhilean behin udalean gogorarazi, haurren eskubideen egunean zabalduz, konpromisoa hartu eta pulserak eramaten. Gurasoen garrantzia. Gurasoek ematen digute, janaria, heziketa, etxea. Babesa, arropa, tratu ona, garraioa. Gure arteko babesa da gu batera babestea eta besteei laguntzea. Talde bat da, plan hau egin dadin aseguratzen duena. Edozer gauza gertatzen bada haur eta umeekin, talde honek landuko du. Udala guretzat dituen zerbitzuen garrantzia. Adibidez, gazte lokala, ludoteka, hezitzaileak. Sare sozialak eta interneta. Sare sozialek lagundu dezakete.
Aplikazio bat sortu daiteke sare sozialetan arriskuan zaudenean laguntzeko. Sare sozialetan babestuak sentitu nahi dugu. Pultsera berdeak. Pultserak haurren segurtasuna handitzeko balio dute. Osea, jartzen badituzue laguntzeko prest zaudetela esan nahi du. Bueno, Lukak esan duen bezala, orain berai dauzkaten pultserak nahi duenai banatuko diete eta horrekin hartzen dezute haur eta nerabeen babesteko konpromezua.